Grabatzen ari garen unean arratsaldeko ordu bietatik 49 minutu igaro diren honetan, buruz-buruko txapelketako finalaren mamian atzo sartu ginen, Jokin Altunaren figuraren azterketa, grabatu genuen hain zuzen ere, gaurkoan beste protagonistarena izango dugu kasu honetan, Iñaki Artolarena, alegiarrak bere bigarren buruz-buruko finala jokatuko du teknikoki, gogoratu behar baita 2021 urtean ere sailkatu zela finalera, baina ez zuela jokatzerik izan lesio baten ondorioz. Hori dela eta aurtengo txapelketa eta urtea berezia izaten ari da Iñaki Artolarentzat, Binakako txapelketan finalera iritsi zen, eta behar bada Binakako txapelketa horretan finalera iritsi izanak zalantza batzuk edo sorrarazten zizkigun gerora nola hartuko ote zuen buruz-buruko txapelketa. Ezin baita ahaztu beste aurkari nagusiek, esate baterako Jokin Altunak, berak denbora tarte handiagoa izan zutela txapelketa prestatzeko, eta Iñaki Artolak berriz 2 aste izan zituen, ez baitzuen final zortzirenetako partida hori jokatu beharrik izan, eta gerora 2 aste beranduago jada final laurdenetako ligaskan sartu zen Alegiako aurrelaria, eta ez genekienean nola erreakzionatuko ote zuen, askotan txapelketak ekartzen duen tentsioa, gorputzaldia eta ezpaita onena izaten buruz-burukoa bezalako txapelketa exigente bati aurre egiteko, baina lehendabiziko partidatik erakutsi zuen fisikoki oso ongi zegoela, gorputzak erantzuten zion, txispaz, eta benetan txapelketa bikaina egin du. Lehen partida Aitor Elordiren aurka jokatu zuen, final laurdenetan, hor larri-larri baina azkenerako irabazi egin zion, 22-18, gero Unai Lasoren aurka galdu zuen, eta azkenerako partida erabakigarrian Peio Etxeberria garaitu zuen Eibarko astelena pilotalekuan. Gero berriz Gasteizen Iker Larrazabali sekulako pasara eman zion azkenerako, naiz eta partida hasieran sufritu, baina hor ere ez zuen partida oso ona egin. Iñaki Artola doai ikeragarriak dituen pilotaria da, benetan meritu ikeragarria du onaino iristen, gurutze bide ugari izan ditu bere ibilbidean zehar, esan dugu 2021ko buruz-buruko final hori esate baterako ez zuela jokatzerik izan, eta hori noski askotan pilotariarentzat kolpe handi xamarra izan ohi da, baina Iñaki Artola berez positiboa da, mutilalaia, eta horrek ere nik uste eman diola gaur edo igandean hobeki esan da Bilboko Bizkaia pilotalekuan pilotaren urteko egunik seinalatuenean jokatu ahal izateko, ezta. Doai ikeragarria ditu, esan bezala, sake bizia, behar bada txapelketa honetan batzuetan kosta zaio ezker horman eta pilota sartzen, baina gero pilota 3-4 kuadroan hartzen badu ikeragarri luzatzen du, frontiserdian pilota jota ere aurkariari asko gaiztotzen dio, eta batez ere hortikan, ateratzen ditu bere armak. Gero zer esanik ez bere hanken inguruan. Pilotari gehienak ezker gantxoa jotzen diotenean edo lurrera joan ohi dira. Iñaki Artola beti pilotalekuan zutik tinko mantentzen den pilotaria da, eta horrek ere nik uste mesede handia egiten diola defentsan eta defentsaren osteko jokaldi horietan. Teknikoki behar bada ez da pilotaririk abilena, baina hala ere tanto amaitzen dakien pilotaria da, gaur egunean aurrelari izateko ezinbestean jakin behar da tantoa amaitzen. Horrez gain nik esango nuke eskuinez min handiagoa egiten duela, ezkerrez behar da gehiago kostatzen zaio, eta pilota eskuinean uzten baldin bazaio Artolari hor min ikeragarria egin dezake, postura guztiak menderatzen baititu, gainera luzatzeaz gain mozten duenean ere ezker horman gaizto jarri ohi du, eta eskuinarekin pilota aurrean hartzen duenean oso pilotari arriskutsua da. Sotamano ikeragarria ere badu, azken urteetan esango nuke kolpe hori asko hobetu duela, eta bestalde nik uste nabarmentzera edo eraman duen beste gako bat hormabikoa izan dela.
hasi zenean eta orain dela pare bat 3 urte arte edo apenas ikusten genuen Iñaki Artola hormabikoak botatzen bada azken txapelketa honetan eta binakako txapelketan eta udako torneoetan eta ikusi dugu bai, biparetak botatzen eta hori benetan ezinbesteko doaia zuen kasu honetan Iñaki Artolak, izan ere askotan kosta egiten zitzaion hor tanto amaitzea, baina orain gainera aurkariei hor min egiten die eta benetan arma ikeragarria du hori. Binakako txapeldun orde, buruz buru final batera sailkatua, hause bigarrena luke eta bigarren hau da jokatuko du. Benetan pozgarria zalantzari gabe Iñaki Artola igandean Bilbon egotea, esaten da ez pilotak ez diola inori ezer zor, ni ere ados nago horretan, kirol bakar batek ere ez dio inori ezer zor, baina Iñaki Artolak bai merezi zuen halako final bat eta hantxe izango da igandean Bilboko Bizkaia pilotalekuan Jokin Altunaren aurka, esan bezala bihar izango duzue kasu honetan atarikoa eta noski pronostikoak ere egingo ditugu, partidan oroar erabat sartuko gara, gako guztiak aztertuko ditugu eta ea zer gertatzen den igandeko horretan bihar ere pilotaren inguruko beste bideo bat izango duzue, kasu honetan Bizkaia torneoaren ingurukoa.